Hoi bezala, urte sasoi honetan udal ordenantza fiskalak eztabaidatu eta onartzeko sasoia izaten da hau. Ordenantza horien bidez arautzen dira udal zergak, tasak eta prezio publikoak. Tasa zerga eta prezio publikoetatik, udalaren diru-sarreretan badu bere pisua, garrantzitsua dira. Naiz eta hasi izan diru-sarrera nagusia, baina badu bere pisua udal sarreretan, eta hauen helburua da, herritarrei ahalik eta zerbitzu publikorik hoberena eskaintzea. Legealdiaren erdia igaro deu eta ikuste genuen momentua zela aldaketa bat planteatzeko eta legealdi honetako aldaketarik esanguratsuena edo sakonena egitea planteatzen dugu udal gobernutik 2022ko ordenantza fiskalei begira. Esan lehen urtean udal gobernura iritsi berritan eta zuhurtziaz edo zuhurtziaren printzipioa aplikatuta erabaki genuen orduan urte hartako KPIa igotzea besterik gabe, nolabait aurrez zegoena bere horretan utzita. 2020an egoera erabat aldatu zen pandemiaren ondorioz eta beraz COVIDak eragindako eta baldintzatutako testuinguru eta ingurumari ez egonkor zail eta ziurgabe horretan erabaki genuen 2021ko zerga tasak eta prezio publikoak izoztea. Esan berda, ez dela izan, arlo honi dagokionez hartu genuen erabaki bakarra, beste neurri ekonomiko batzuk ere hartu genitun, esaterako alarma egoera ezartzarekin bat erabaki genulako, alarma egoerak iraun beste atzeratzea zergen ordainketa, zerga horiek ordaintzeko zailtasunak izan zezaketen herritarrei laguntzeko asmoz. Eta hortaz aparte ere beste erabaki bat ere hartu genuen, eta izan zen garai haietan, konfinamendu garai haietan eta ostean ere, bai herritarrei zein tokiko hainbat enpresei eskainitako erabili gabeko zerbitzuengatik zegokion tasa ez kobratzen. Eta horren lekuko izan zen adibidez, hondakinen tasa ez denun kobratu, edo eta ostalarien kasuan terrazen tasa ere ez denun ordaindu. Orain, badirudi zorionez osasun egoera hobera dihoala, baina pandemia honek utzi ditun ondorio sozioekonomikoak ez, agian osasun larrialdi amaitzen nahi da, baina hainbat larrialdi anitz hor daude ez. Askotan esan izan dugu pandemia honek ageriagon ez utzi dituela lehendik zeuden ezberdintasunak, lehendik zeuden krisiak edo eta zaurgarritasunak, eta horregatik lehen unetik pandemiak eztanda egin ala, gure politika publikoen garapenean eta baita ere pandemiaren kudeaketa honetan pertsona jarri ditugu erdigunean eta batez ere gure begirada kolektibo zaurgarrienetan jarri dugu. Eta 2021ko aurrekontuetan hartu genitun hainbat neurri eta hainbat egitasmo, esate baterako martxan jarritako hainbat diru laguntza lerro berri, izan etxe bizitzen alokairutarako diru laguntzak, izan jarduera ekonomiko berriak martxan jarri nahi zituzten nahi eta egin beharreko inbertsioak laguntzeko diru laguntzak, edo eta eskola kirolerako diru laguntzak, botikak erosteko diru laguntzak, kultur sormenerako laguntzak ez, norabide horrean doaz, eta esaten duen bezala 2022ko aurrekontuak badira horren isla ez. Eta orain, zerga politika nolabait arautzeko sasoi honetan, jauzi bat egin nahi dugu udalak horretarako ditugun tresnak baliatuz. Beraz, ez baino lehen esango nuke, ezoiko egoera baten gaudela, eta aurrez egin bezala, ezoiko egoera honetan gaudela ulertzen dugulako, eskatzen dugu ezoiko neurriak eta erabakiak hartzen jarraitzea. Eta beraz, datorren urteko udal ordenantzei begira planteatzea goazen aldaketak marko horretan, ezoikotasunaren marko horretan kokatzen ditugu.
Eta zein den aldaketaren helburua, udalerri mailako aberastasuna birbanatzea eta gehiago irabazten dutenek gehiago ordaintzea, gutxiago irabazten dutenek gutxiago ordaindu ahal izateko. Hori da helburua. Beraz, zertan datzan aldaketa. Aldaketaren mamian sartu horretik, esan lehenik eta behin, irizpide orokor gisa erabaki dugula zerga tasa eta prezio publikoak KPI-aren azpitik igotzea. Hau da, azpiko inflazioa erabiltzea proposatzen dugu, 1,5%. Zer da azpiko inflazio hori? Kontuan hartu behar dugu, aurtengo KPI-a aurreko urtekin alderatuz, izugarrizko igore izan duela, 3%an nago KPI-a, nagusiki argindarraren edo erregalarien garestitzeak eragina. Ondorioz, badira ezoiko jokabide batzuk, badira ezoiko faktore batzuk eragin dutenak halako igoera bat, eta beraz, horiek kenduta azpiko inflazio hori 1,5% litzateke, eta hori da, hain zuzen ere, igotzea proposatzen duguna. KPI-aren azpitik 1,5%. Badaude irizpide orokorra hori balimada ere, badaude bi salbuespen. Alde batetikan, badiraia Bizkailu hilabete buruntzaldea mailan, kirol arloan, gauden udaletan erabaki bat hartu zen, orduan zeuden, datuak eta egoerak aintzat hartuz, eta orduan erabaki zen, kirol zerbitzuetako tasak eta abonuak 0,9 igotzea, eta beraz hori bazen buruntzaldea mailan hartu genuen erabaki bat, eta beraz gainerakoak goetik ioko baditugu, kasu honetan 0,9 utziko ditugu, eta hondakinen tasan bai aurre ikusten dugula bestelako igoera bat, 10,10ko igoera bat, egin dugulako zerbitzu honen kosteei buruz egindako azterketa ekonomiko baten oinarrituz, gero esplikatuko duguna. Baina, gatozen pixka bat, esan bezala 2022ko ordenantze hauetan planteatzen ditugun aldaketak. Irizpide orokorra 1,5%ko igoera bada ere, aldaketa nagusia hobarietan dator. Ikusten genuelako pandemia giroko testuinguru honetan, hobariei arreta berezia jarri diegulako, eta beraz, hobariak jasotzeko eskubidea eta aukera nabarmen zabaltzea proposatzen dugulako. Gainera esan behar ere bai, udal ordenantzetan beste ordenantza bat ere espreski osatu dugula, hobariak arautual izateko, eta hor arautegi propio bat ere sortu dugula, askoz argigarriagoa izateko, eta herritarrek argiago ikusteko nun eta zertan eskaritzaketen hobariak, eta hori bada aldaketa esanguratsu bat. Diogunean hobariak jasotzeko aukera zabaltzen dugula zer da hori, orain arteko hobariak eskatu bat ziren 3 kontutan, ura eta hondakinen tasetan, eta baita ere kirolegiko abonuetan aplikatzen denun hobaria. Datorren urtetik aurrera aldiz, hobaria aplikagarria izango da tasa eta ia prezio publiko guztietan. Hau da, horniduran orain arte bezala, hondakinen milketan orain arte bezala, baina horri gehitu zaizkio, estolderia zerbitzua, hil eta zerbitzuak, baratzen erabilera tasa, kirol instalazioetako zerbitzuak, eta hor aipatu behar da abonu ez gain lehen aldiz ere ikastaroetan hobariak eskatzeko aukera izango dela, bai eta haurreskola zerbitzuan eta uda jolasen. Eta zergatik prezio publiko horietan, uste dugulako, udaletik herritarrei eskaintzen dizkiegun zerbitzu eta eskaintza publiko guztietarako sarbidea erraztu eta bermatu behar diegula edozein dela ere bere errenta maila, eta modu horretan nahi dugu usurbildar guztien aukera berdintasuna bermatu ez. Benetan, esaten genunean inor atzean utzi gabe honetaz hitz egiten ari gea,
eta gure ustez, justizia sozialaren oinarri behinena edo helburu nagusia da hau, eta helburu horren norabidean kokatzen dugun erabaki bat da. Beñate, jarraituko du. Gutzenek zaldu digu, zertan oinarrituko da noan jarteko guarietatik, datorren urte ari begira plantatzen ditugun aldaketa nagusiak, eta aldaketa nagusiena emango da ziurrenik nortzuk izan daitezken obari dut. Orain arte esan da dago obari batzuk martxan izan direla, baina ez dira asko izan obari hori eskatzen zuten. Beti izan dugu referentzi gisa lanbide arteko gutxineko soldata, baina dakigun moduan iaz igoera bat aplikatu zen kopuru hortan, eta 900 eta 50 eurotan finkatuta gelditu zen. Egia da berriki, Espainiako gobernuak sindikatuekin, akordio baterako asmoa iragarri dutela, 975 igo daiteke kopuru hori, baina gaurkoz 950 eurotan dago, gukala jasoko dugu momentuz gure tabletan, baina akordio hori berrazten da momentuan bertan, automatikoki eguneratuko dituzke kopuruak. Beraz, obarien tabla ikusterako garaian, eta horri kontu egiten baditugu, obarien onuradunak honakoak izan daitezke. Pertsona bakarreko unitateak kontutan hartzen ditugu, urteko diru sarrerak 19.900 eta 50 euro bitartekoak dituztenak. Bi pertsoneko unitateak direnean, bien urteko diru sarrerak 26.078 euro bitarteko direnean, hiru pertsona baldin badia, 28.595 euro artekoak, eta lau edo gehiago izan ezkero 30.723 euro bitartekoak. Behin tabla hauek jakin da, Usurbilgo eta herritarren familien diru sarreretako datu fidagarri batzuk eskuratu nahi genituen benetan jakiteko neurri guzti hauek noraino izan zezaketen eragina. Eta hortako, Gipuzkoako Foru Ogasunetako iturri ofizialetarako dugu. Bertako departamentoak urtero argitara ematen ditu pertsona fisikoen errentazarraren datu estatistikoak, eta horiek udalerrien arabera banatuta izaten dira. Foru Ogasunak argitaratutako 2021ko udalgidako azken zenbakian, 2020ko errenta aitorpenak Usurbilen errenta kanpainak Usurbilgo herritarrek egindako datuak argitaratzen dizkigu, baina argitu beharra dago, denolak egun bezala, 2020ko errenta aitorpenak 2019ko diru kopuruen baitan egina daudela. Gipuzkoako Ogasunaren arabera, 2020ko errenta kanpainan, 3.245 aitorpen aurkeztu ziren Usurbilgo herritarren aldetik. Horietako 650 aitorpen ez ziren 12.043 eurotako diru sarreretara iritsi. Horrek esan nahiko luke, multzo hontan dauden herritar guztiek obaria eskuratzeko aukera izango dutela. Beste 650 aitorpen, 12.000 eta 19.000 euro bitarteko diru sarrerak aitortu zituzten, eta hauek ere guztiek izango lukete obaria eskuratzeko aukera. Hirugarren tarte batean beste 754 aitorpen egin zirela ikusi dugu. Hauen sarrerak 19.000-tik 26.000 euro bitartekoak izan ziren, eta hauek ere, esan dezakegu, bizikidetza unitatean bikoa baino gehiago direnen kasuan, denek izango dutela obaria eskuratzeko aukera. Aipatu beharra dago Usurbilgo datuen arabera, bizikidetza unitate guztien bataz besteko aterako bagenu, kontuan izana 6.200 biztanle eskaik bizi garela herrian, 3.255 errenta aitorpen aurkeztu zirela, bataz beste bikide daudela errenta aitorpena bakoitzaren. Marka hue. Kentzet. Listo. Marka hue. Ixo nian, Orain, badigudi zorionez osasun egoera hobera dizuala, baina pandemia honek
utzi ditun ondorio sozioekonomikoak ez, agian osasun larrialdia amaitzen nahi da, baina hainbat larrialdi anitz, hor daude ez. Askotan esan izan dugu, pandemia honek ageriago ez utzi dituela lehendik zeuden ezberdintasunak, lehendik zeuden krisiak eta zaurgarritasunak, eta horregatik, lehen unetik, pandemiak eztanda egin ala, gure politika publikoen garapenean eta baita ere pandemiaren kudeaketa honetan pertsona jarri ditugu erdigunean eta batez ere gure begirada kolektibo zaurgarrienetan jarri dugu eta 2021ko aurrekontuetan hartu genituen hainbat neurri eta hainbat egitasmo esate baterako martxan jarritako hainbat diru-laguntza lerro berri, izan etxe bizitzen alokairutarako diru-laguntzak, izan jarduera ekonomiko berriak martxan jarri nahi zituzten nahi eta egin beharreko inbertsioak laguntzeko diru-laguntzak, edo eskola kirolerako diru-laguntzak, botikak erosteko diru-laguntzak, sormenerako laguntzak ez, norabide horrean doaz, eta esaten dut bezala 2024 aurrekontuak badira horren isla ez. Eta orain, zerga politika nolabait arautzeko sasoi honetan, jauzi bat egin nahi dugu udalak horretarako ditugun tresnak baliatuz. Beraz, zer baino lehen esango nuke, ezoiko egoera baten daudela, eta aurrez egin bezala, ezoiko egoera honetan daudela ulertzen dugulako, eskatzen digu ezoiko neurriak eta erabakiak hartzen jarraitzea. Eta beraz, datorren urteko udal ordenantzei begira planteatzea goazen aldaketak marko horretan, ezoikotasunaren marko horretan kokatzen ditugu. Eta zein den aldaketaren helburua, udalerri mailako aberastasuna birbanatzea eta gehiago irabazten dutenek gehiago ordaintzea, gutxiago irabazten dutenek gutxiago ordaindu ahal izateko. Hori da helburua. Beraz, zertan datzan aldaketa. Aldaketaren mamian sartu horretik, esan lehenik eta behin, irizpide orokor gisa erabaki dugula zerga tasa eta prezio publikoak KPI-aren azpitik igotzea. Hau da, azpiko inflazioa erabiltzea proposatzen dugu, 1,5%. Zer da azpiko inflazio hori? Kontuan hartu behar dugu, aurtengo KPI-a aurreko urtekin alderatuz, izugarrizko igoera izan duela, 3%an nago KPI-a, nagusiki argindarraren edo erregalarien garestitzeak eragin da. Ondorioz, badira ezoiko jokabide batzuk, badira ezoiko faktore batzuk eragin dutenak halako igoera bat, eta beraz, horiek kenduta azpiko inflazio hori 1,5% litzateke, eta hori da hain zuzen ere igotzea proposatzen duguna. KPI-aren azpitik 1,5%. Badaude irizpide orokorra hori balimada ere, badaude bi salbuespen. Alde batetikan, badiraia Bizkairu hilabete buruntzaldea mailan, kirol arloan, gauden udaletan erabaki bat hartu zen, orduan zeuden, datuak eta egoerak aintzat hartuz, eta orduan erabaki zen, kirol zerbitzuetako tasak eta abonuak 0,9 igotzea, eta beraz hori bazen buruntzaldea mailan hartu genuen erabaki bat, eta beraz, gainerakoak guetik ioko baditugu, kasu honetan 0,9 utziko ditugu, eta hondakinen tasan aurre ikusten dugula bestelako igoera bat, 1,10ko igoera bat, egin dugulako zerbitzu honen kosteei buruz egindako azterketa ekonomiko baten oinarrituz, gero esplikatuko duguna. Baina, gatozen pixka bat, esan bezala 2022ko ordenantze hauetan planteatzen ditugun aldaketak. Irizpide orokorra 1,5%ko igoera bada ere, aldaketa nagusia hobarietan dator. Ikusten genolako pandemia giroko testuinguru honetan, hobariei arreta berezia jarri diogulako,
Eta beraz, hobariak jasotzeko eskubidea eta aukera nabarmen zabaltzea proposatzen dugulako. Gainera esan behar da ere bai, udal ordenantzetan beste ordenantza bat ere espreski osatu dugula, hobariak arautu ahal izateko eta hor arautegi propio bat ere. Oreka bat egiteko sarrera eta gastuen artean, ehuneko 80 gutxienez, kobrituta izango litzatela ideala. Ehuneko 80 gora, ehuneko baldin bada asko zuetu, baina baki zerbitzu publikoan partan egian, hori zaila dela. Hemen, adibidez, esaterako uru hortidura zerbitzua, sarrerak eta gastu guzti kontun hartzen ditugu, ehuneko 88,92 daude, orekatua daude esango genuke. Estolderi zerbitzua dela, eta gura eta estolderi esan dut, azken handialako tasa porzentikak esango genuke. Hemen sarrera eta gastuen arteko oreka ehuneko 83,30 da, esan genezake nahiko orekatuta daudela. Baina badago tasa bat eta da, hondakina da hain zuzene, desoreka dezentia daule ikusiteu dazkaun sarrerak eta izaten ditugun gastuen artean. Oreka hau bakigu egun batetik bestea ez duela lortuko, baina pixkanak abentzat bide hori lantzen esaneko genuke eta proposatzen da nola baite ondakietan dazkau tarifa zati pinku esate duna eta zati aldakorra. Zati pinkua gaur egun badin bakau 86,04 eurotan urteko ordaintzeana etxebizitza bakoitzean proposatzen du urteko 8,96 euroko hiloera hori zati pinkortan etxe bakoitzean. Hau izango litzake, 2.000 euro ordaintzen dugu, hori izango litzake 2,14 euro gehiago hilabete bakoitzean. Hau zati pinkoi dago gehiagoan, gero zati aldakorra izango litzake errefuxia. Hemen proposatzen dena da, gaur egun errefuxia kubo bakoitzeko euro bat ordaintzen etxe bakoitzak. Izango litzake kubo bakoitzeko euro 40 zentimo baino kubo bakoitzeko. Hau, batura itera dina da azkenean, errefuxia da sortzezun norren baitan ordentzazu orduan. Hilabetean kubo bat ateazio urte guztien 12 euro daude. Gutxiago ateazio, izango litzake sortzezun horren baitan. Eta hemen bai azken barratu, azkenean Europako normatibak, eta ondakinen ingurun azkenean bide horrela dela sortzen horrek, eta gaizki egiten horrek, nola baite, ordaindu dezala gaizki indakorreak ikan orduan. Eta horren mundualdean dakau, gaizki errefuxia gaizkiton horrek bider hiru ordaintzeu, hemendikan aurrera proposatu dena da, bider bost izan dadilean ordaindu berrekoa gaizki indako horreak ikan. Eta hemen bai ezkin barratzen nahi dut da, bila da azkeneko 13 urtetan, atezatekoa jarrizan momentutik zurri dituen datu oso nadia da, ehuneko 87 batean daude, Euskal Herriko portzentajea ehuneko horri batean daude bai kantidadez eta baita kalitatez, eta hau dena eta guazela azkenean, bakutza hori median aurre dena natitugu poltsa ontziaren abiltzeko eta papera biltzeko hobekuntza bat bezala, gara ipatu baita konfinamentu koronavirusa da, eta horre honek dena bilketa zerbitzu berezi horrek azkenean, honek bai eta gramatzela beti hobekuntza bat eta azkeneko 10 urtetan esan ez da ditutu ondakin tasaikan, baina aldiz 2016 urtean organiko zerrexean tratamentua gastuak goreakoa nabarmena izan zuen, eta ordune nolabait esateko udalak asumitu zuen gastuei, eta akitatikan joera honta edizio horretik inguruko herri tasak behatzen nahi zuena, eta 2021 bateko datu reskun inguruko herrikin alderatzen dut aldeu, uso gehien dazkau tasaik bakunak. Esaterako uso gehien gaur egon, 98,04 da, zati izan dut zati tiempoa gai aldakorrakin, eta bataz beste errefuxia hilabetean atatzeu da kontun izan da. Balderatzen da dugu hori, osaratzen daian
pilotzea guazela, baina uste kontestua kontun izan da, eta noski. Hauari, agurtzanek eta jendek azaldu duen kontestu honen barruan ulertu da baita guazela gu piloerago aplikatzea, eta pentsatuz hauari dunak esan duen bezala, ondakin askotan herritar asko izan dituzkena. Ni nire aldetik aipatzea, gaur goizen izan dugu ogasun batzordea. Gaur goizeko ogasun batzordean aurkeztu dugu udal gobernuaren proposamena dena. Terminatu dugu eta irailaren 30ko plenoan onartuko dira hasieraz, ordenantza fiskalen hauek. Gero irikitzen da alegazioak egiteko epe bat, 30 egun naturalez jendaurrean egongo da jendaurreko aldi horretan egongo da esan bezala alegazioak egiteko aukera, eta behin betikoz onartu azaroa abendua botaotan, beraz prozedura luzea da, proposamena da, noski udal gobernuaren aldeko botoekin onartuta geratuko da irailaren 30ko plenoan, hasieraz eta indarrean sartuko dira abenduan, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta